Euskal Herria! Euskaraz! Euskal Herria! Orain hilabete pasatxo, Euskal Herri osoko osasungintzako 501 langileren babesa jaso duen 8 puntuko manifestuaren berri eman genuen Donostiako ospitale atarian egindako agerraldian. Gaur, hemen, Basurtuko ospitale atarian elkarretaratu gara, manifestuko puntuak berresteko eta osasungintza euskaldunaren aldarria berriro ere mahai gainean jartzeko. Manifestuak finean, kalitatezko osasun arreta euskaraz bermatze bidean, berandu baino lehen, eman beharreko urratsak jasotzen ditu. Euskal Herrian inposatu dizkiguten muga administratiboez jakitun, badakigu eman beharreko pausoak tokian toki dauden baldintzen arabera eta modu gradualean eman beharko direla. Beti ere, azken helburua argi izanik. Kalitatezko osasun arreta euskaraz bermatzea Euskal Herri osoan. Hain justu, horretarako konpromisoa eskatzen diegu gure herriko alderdi politikoei, sindikatuei, unibertsitateei, naiz dagokien eragilei. Hala, osasun arreta euskaraz eskaini, eman eta bermatu behar da. Pazienteek, naiz osasungintzako langileek, euskaraz bizitzeko eta lan egiteko duten eskubidea eta osasun arretaren kalitatea bermatuko badira. Hori guztia kontutan hartuta, kalitatezko osasun arreta euskaraz eskatzen dugu. Osasungintza euskalduna behingoz. Osasungintza euskalduna!